aita semeak zarete biok, deustuarrak. Eta parke honetan bertan, sarritan ikusten den imagina bat irudikatu duzue. Duela 30 urte Andoni, parke honetan bertan paseatzen zenuen zuk Igor, bere karrotxoan. Hementxe aldatzen zenizkion pardelak, hementxe ematen zenizkion potituak. Badira urte batzuk, ezindua gelditu, eta etxetik ateratzen ez zinela. Gaur gogotxarrez, Igorrek jantzi, eta parkera atera zaitu zeu aulkian paseatzen. Naiz gogoz kontra gaur semezuri, egina dizut jaramon. Irten naiz baina ez dakit lengo, nere auzoa nun dagon. Zupozik zaudeni aterata, pozik bazaude hor konpon. Nik telebistaz ikusten ditut, bai New York eta bai London. Kaskarra biazutxa zarazu, egia ukatzeko gai. Badakit luzaroan zeundela, nik zu noiz aterako zai. Itz batean arrazoi daukazu, ni pozik eta zu alai. Naizta ez didazun zuk eskertuko, ta neukere ez zudan nahi. Nahiago nuen gaur ez pazenit, daukaguna erakutsi. Gaurkotik asko dauka honek ta, lehengotikan oso gutxi. Deustu zarreko aus malutarik, bat ere ez dute utzi. Tarima gabe lagadigute, igurtzi eta igurtzi. Ta zeu kontatu ezik nik aita, hori enuen jakingo. Etxetik irten ta ikusiaz, zu antza etzara fido. Igurtzi ta igurtzi arima, barik utzi eidute Bilbo. Zu irten eta kontatu ezik, jakin ere za egingo. Grua bakarrak ezin dezake, historiarik gogora. Eta pintura berria dauka, mila kilotikan gora. Auzoan ere nola sartu den, aseptikotasun moda. Orain pardela aldatzea ere,
delitua izango da. Nostalgiak ta erremin horrek gaur gogor hartu zaituzu. Ni entzunta gurpildu nahi, bultza egin azpausuz pausu. Bardela ere aipatu duzu, usain batzuk badituzu. Nahi baduzu aldatuko dizut, bertan egin nahi alduzu. Lehenago berdin moldatzen ginen, zurian eta beltzean. Naiz pardelagaz ibiliez nago, egoera traketxean. Txikite ora joan gaitezen, ez dut egon nahi etxean. Ta maite zaitut esango dizut, seigarrenera elzean. Piskat urbiltzen hasiak gara, aurrez emanak ehun pauso. Txikite ora gonbidatzeko, ez duzu nahiko arazo. Nik etxera joan beharra daukat, bihar eingo dugu akaso. Aita bat ta bi alaba dauzkat, ni bibider naiz guraso.